Arrasateko alkate Inaxio Azkarraga Urizarrendako aurtengo jaiak orain artekoekin alderatuta desberdinak izango dira. Alkate moduan parte hartu beharko du eta dena prest du horretarako. Jaietako erronka handiena San Juan Suaren eta herri osoaren aurrean dantza egitea izango dela aitortu digu. Baina esan digu dantzarako maisu ona izan duela alboan eta pausuak ondo ikasita dituela. Dantza amaitutakoan ohitura den bezala alpargatak sutara botako ditu. Hori da, ohitura hori da, eta orduen azkenean dantza egin da gero alpargatak sutara. Eta alpargatez gain, sutara zer botako lukeen ere galdetu diote gaur goizean Arrasate irratian, hauxe erantzun du. Baina, ni botako nuke rollo txarrak eta gorrotoak. Jai egitaraua aurreko udal gobernuak lotutakoa da eta ados dago dauden ekitaldiekin. Horietako batzuetara alkate moduan joan beharko duen arren, herritar bezala ere hartuko du parte jaietan Azkarraga Urizarrek. Urtero itzen dutena ez. Jaiakin disfrutatu eta igual zezenak ikustera joen txikixakin eta kalienta buena ez. Salbearen hitzorduari buruz ere egin du berba alkateak. Guk izaera laikoa bermatzeko aldeko apustua egin dugu eta hor bildun danok gaude ados. Bildu barruan batzuk jongo dira eta gehienak ez. Duela 2 aste hartu zuen alkate kargua Azkarraga Urizarrek eta udaletxean daramatzan egunei dagokienez lurreratzeko balio izan diola adierazi digu. Izen dira gehien bat kokatzeko ez. Informazio pila bat jaso eta hor gabiz buru belarri. Arloak osatzen eta bigarren plenora begira ez. Eta, sail diferenteak ezagutzen eta jendea ezagutzen. Hori da eitzen ari nabilena. Bestalde, 2011-2015 agintaldiko udal antolamendua zehaztuko duen osoko bilkura datorren uztailaren 7an egitea proposatuko diete gainerako udal taldeei. Oraingoz baina San Juanetaz gozatzeko asmoa dauka eta mezu bat bidali nahi izan die herritar guztiei. Parte hartzearena. Jaixak herrixakin batera egiten da ez. Eta orduen basikoa da. Anima uda nahi parte hartzen jaixetan.